Bigarren ipuina, sakurra eta ardia. Sakur batek eskatu zion asmo gaiztoz eta gezurrez, ardi gaixo bati ogizati bat esanaz, berak lehenago prestatu ziola. Ukatzen zion egiaz ardi indargabeak esaten ziola. Noiz eta non eman zenidan niri zuk ogi gauzarik? Jaiki zen auzi gogor bat, agertu ziren bata eta bestea agintari baten aurrean. Sakurrak esaten du, nik honegin dut nire esana, sinesten oso eman behar zaien jende prestu eta dakienekin igaro zena. Agintariak dio, ondo hitz egin duzu, sakur herritarra. Zuzendu zen hau isiltzorik bilatzera testigu eta agertzailetzat Otsoa, Arranoa eta Mirua. Horiekin elkartu harturik joan zen agintariaren aurrera eta diotza sakurrak. Ona hemen aitzakia gabeko eta lotza handiko testiguak horiek dakite zer igaro den esan desatela. Galdetu zion lehenen Otsoari egia zen edo ez, sakurrak eman ziola ogia ardiari. Bai, erantzun zuen Otsoak, neu dakit eman ziola aurrez eta prestatzez gero beste enbeste bihurtzeko zorrez. Arranoak esan zuen, hala da eta nola uka lezake ardi gezurtiak? 1000 birau egingo ditut behar bada. Irentzin azatela katamotzek hala ez bada. Miruak irten zuen esanaz, Otsoak eta Arranoak egin egia ziotela. Eta berak sekusala bere begi argien aurrean prestatu ziola sakur prestuak ogia ardi zital ukatzen zuenari.